Egunon, gu asko fundazioko langilea gara, Angerine, Amaia eta Rodrigo. Badakizue zertara torri garen? Bai, zertara. Sari bat banatzera. Bueno, egunon. Bueno, ez dakit, zuek euskararen etxean egon sari noiz? Sari nazion dagoen euskararen etxean? Ez? Bueno, ba, Azkue Fundazioak daka egoitza han, euskararen etxean, ez? Sarrikotik aurrera, han Sari Nazio auzoan. Osea, que konbidatuta zagozi edanok, gara etortzera. Bertan, euskararen etxea dago. Eta euskararen etxe horretan, dago interpretazio zentro bat, euskararen interpretazio zentro bat. Bizitak hartzen duguz, geixenak eskoletatik, eta han, ba, euskararen inguruko erakusketa bada. Euskararen anistasuna, euskalkiak, euskararen jatorria, euskararen historia, olako gauzak. Eta modu oso majoan eta dinamikoan egiten da bizita, eta gero baita eta jarra dagoz, komiki digitalak egiteko aukera, eta, bueno, ba, gonbidatuta zaoze etortzera urrengo ikastaina gero. Azkue Fundazioa badaka beste lan arlo bat. Eta gure leloa da, euskara, sarean josten. Eta hori da, pixkat helburua, euskara sustatu, teknologia berriak eta internet erabiliaz. Zuek erabiltzen duzue internet? Eta sare sozialak? Zeintzuk zauese hemen duentin? Batzago eskuak. Dan, eroguna da, edukinak, hemen klase erako eta egiten dozuezenak, bebai zareratu. Euskeraz egiten dan lana, altxorba da, baina nolabai danok aukitzeko, eta zarean eta partekatzeko gainera. Eta hori izan da, besteen artean, klikasi zera, honen helburua, lehiaketa honen helburua. Azkenean noretzako sortuta dago klikasi, badakizue? Zuentzako, ikasleentzako eta irakasleentzako. Zuek euskaraz lan egin alizateko plataforma bat da. Orduan, zuek gelan lantzen dituzuen edukiak, igo ditzakezue, beste lagun eta beste ikaskide eta beste ikastetxe batzuekin partekatu, eta horrela zuek ere besteek egiten duten lana ere aprobetxatu, eta edukiak eduki beti euskaraz eskuragarri. Ulertzen? Orduan, nolabait zer saiatu behar dugu euskaraz lan egiten, euskaraz ikasten, eta euskarazko materialak erabiltzen eta sortzen ere bai, ezta? Badakizue hiru sari mota zeudela, zeintzuk ziren? Lehen aipatu duzu ez? Bai, iPad bat da baliabide didaktiko onenarentzat. Gero, iPod bat baliabide bozkatuanarentzat. Eta kirikinok zer irabazi du? Zergatik? Hori da, izan dalako eduki gehien igo duen ikastetxea. Guztiraz, badakizu ezen bat? Amalau. Amalau eduki. Bideokamara bat ikastetxearen txat. Horrela aurreko urtean badaukazue bideokamara eduki gehiago egiteko eta berriko lehiaketan parte hartzeko. Bueno, eta sorpresatxo bat ekarri dugu. Ez zegoen aurreikusita sari gehiago banatzea. Saria hori da, baina nola ikastetxeak esfortzu handia egin duen eta batez be, hiru neskek esfortzu handia egin dabe baliabide asko igotzen, ekarri ditugu beste saritxo batzuk. Hau sorpresa berezia da. Hau sorpresa berezia da, bai. Igo daitezela mesedez ez dakit etorri diren. Etorri dira. A ber, Naroa Artara, Jone Mimentza eta Almike Goikoetxea. Eta bera dintzen daukagu iPod Touch bat. Hau sorpresa txoa. Lan pila bat egin dutelako, bera?
Klikasi, klik eginez ikasi. Informazio guztia www.klikasi.azkefundazioa.org webgunean.